Munduaren bukaera. Impresionante, no? Bai. Ubal de derra. Eso es porque usted no ha tomado el plato combinado que nos hemos metido nosotros. Veni creator spiritus, mentes tuorum visita, in plena superna gratia, quae tu creasti pectora. Patris et gloria, et filio quia mortuis, exita paraclito in seculorum secula. Amen.
Aleluya. Ave Micael, ora pro nobis. Santa María, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancte Rafael, ora pro nobis. Sancte Gabriel, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Bezala lau aizetara jaunaren hitza eramanez. Adirazteko jainkoaren maitasuna munduko toki guztietara doaiela eta baitere gure bihotzeko edozein tokian ere jainkoa agertzen dela. Ekialderatz hasiko gara. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jesus txalupan sartu zen eta ikasle jarraitu zioten. Eta horra on nor sortzen den ekaitz handi bat itsasoan. Ur palastek txalupa estaltzeraino. Bera berriz lo zegoen, ikasle berarengana jo zuten eta esnarazi. Esanez, salba gaitzazu jauna galdua gara. Jesusek orduan, zeren beldur zarete siniste gutxikook eta jaikita haizeari eta itsasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen, eta gizon haiek harriturik horrela zioten. Nor dugu hau, haizeak eta itsasoak obeditzen baitiote. Jaunak esana... Eskerrak zuri jauna. Hegoalderantz begiratzen dugu, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien, jainkoaren erreinua lurrean hazia ereiten duen gizakiaren antzekoa da. Gizakia lo dago gauez eta jaikitzen da goizean. Hazia ernetzen eta doa, eta gizakiak ez daki nola. Bere berez ematen du lurrak usta, lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igitaia erasten zaio, helduak baitaute gariak. Jaunak esana... Eskerra zuri jauna. Orain mendebaldera begiratzen dugu. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Zuetako batek 100 ardi izan eta bat galtzen badu. Ez alda 99ak larrean utzita galdutakoaren bila joaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean lepoan hartzen du pozik eta etxera iristean lagunei eta uzokoei deituta esaten die. Poztu zaitezte nirekin, aurkitu dut galdu zitzaidan ardia. Aranik esan,
Poza handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den pekatari bakar batengatik. Bihotz berritu beharrik ez duten 89 zintzoengatik baino. Jaunak esana... Eskerra zuri jauna. Tazkena iparralderantz. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Jesusek esan zien. Ni naiz egiazko mahatsondoa. Eta nire aita da mahastilaria. Niregan fruiturik ematen ez duen aiena moztu egiten du. Eta fruitu ematen duen guztia kimatu. Fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan eta ni zuengan. Aienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatsondoan ezpadago. Ez da zuek ere nigan ez bazaudete. Jaunak esana... Eskerrak zuri jauna. Eta bedinkazioa eginen dugu orain. Ondasun ituri azaren jainko jauna. Apalki eskatzen dizugu gure lurrak eta lanak emankorrak izan daitezela. Eta zure doainez postuta zure gorespena beti abez dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta jainko jaunak bedeinka ditzala gure lurrak eta gure bihotzak aitaren, semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Amen. Bueno, bagozen ja, eliz. Oh,
aintza zeruetan jangoituari, eta bakea lurrean haren gogoko izakia. Hainan dita eta zaitugulako, gorazu, erein galduazu, gore esperduzi, hauspe zatu, eskerrak zuri. Jaiko jauna, zeru gorate, jangoituko eta guzti aduna. Jauna, seme bakar, Jesu Kristo, jaiko jauna, jaiko jauna, jaiko jauna, jaiko jauna, eta ez dakigu non jarri duten. Atera ziren Pedro
Biak ateraziko zen deixerka, baina beste ikasleak, Pedro baino bizkorrako ibilita, aurrea duzion, eta lehenako iritsi zen jubila. Begiratu zuen eta lurrean oiarak ikusi zituen, baina ez zen sartu. Iritsi zen atletik Pedro ere, sartu zen jubilean, eta ikusi zituen oiarak lurrean. Buru gainean horitzatu zakuia dutean, ez zegoen oiarekin batera. Alde batean bizitua baizi. Orduan sartu zen jubilean eta bizi, iritsitako ikasle dut ere. Ikusi zuen eta sinistu. Ordu arte, ez baitzuten urretu, liburu santuak dioena, iztu egin behar zuela, hilen atetik. Jaunak, esana. Pazkoa, ari gara ospatzen, kristau, festanik, aldien, gaukoa, goizenu, eta gurea, barabaren, alako privilegioa dago, gure, aile gurekin, hemen, Xabiren gure egeroen irudikarekin urteero kristalo festabururik haundiena ospatzea. Xabiren esaten ezagia pazkoarekin modu estu-estuan lotua duela. Xabiren gogora dakartio Jesus piztu egin dela. Jesusek eriotza garaitu duela. Jesusek irudikera usatu duela. Jesusek dakartioa benetako salvazioa. Horregatik, gauza, erara, gure tradizio, esan genezake, aspaldiko ospatzeko aukera izatea. Xabiren bisitak, Xabiren etorrerak, kasik, esan genezake, halako, burgintzen dituela, gure historia. Burgintzen ditu, mendeetako eta mendeetako historia. Zenbat eta zenbat belaunaldik harrera egin izan dieten gure herriotan eta beste hainbeste herritan irudi berberari. Pentsatu behar dugu, irudi originala, erdiako eguna eta edo akasoena horregero, egunezkoa barrune dagoen. Hemezortzi garren mendean, irudi hori egoera txarrean eta arriskua zegoenez, Iruñeko aurkezpiku batek erabaki zuen halako emodulo metalikoa jartzea irudia babesteko eta irudiak aurrera segitu ahal izateko. Gure garaietan ere hementxe daukagu beste hainbeste jaso izan dute bezala eta Xabiren baita ere oso lotua dago gure tradizioekin, gure sustraiekin. Gogorazten dugu ze gauza erara den bakoitzak bere herria, bere kultura, bere kultura, bere hizkuntza baitatzea. Baina batez ere, gauz bat gogorazten dugu Xabirek. Benetan, importanteena, federa dugu. Non jangoikoa bezala, inorrez jangoikoa bezala. Gure gure Xabirek urtero gogorazten diguna, eta hemen barabaren, Pazkoa, hau da Jesusen piztuera, ospatzen dugu egunean. Eskatzen diogu indarrean ezagina, fedean sendotu bezala, urte askoan ikusteko aukera izan dezala, eta ondorengo belaunaldiek ere eduki dezatela eta eutsi dezatela tradizio eran eta aspaldiko hori. Thank you.
espiritu santua, eliza santu katolikoa, santu elkartasuna, pekatuen bakarena, argiaren bizkuera eta betiko bizitza. Aldarriak zure sartu zari onartu behin
maitasun osora Frantzisko Gurentza Santuarekin, Florentzio gure arzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jaunan, izeko itxakotenean jaunan gure sendeak eta hilako guztiak, agintzazun zure aurrengaren argitan. Errupi zakizkin horren, guztio betiko bizitzen ditxu izalun, Kangoikoaren amariak batxurekin, San Jose Perez, Marrekin, Apostolu Sankuekin eta gizatik guztietan, zure arizkien izan diren Sankuekin, haiekin batean horren zentzagoen Jesu Kristo zure sendearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jarriko aguzti horri espiritu santuarekin batean, ospe da izan guztia gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiak jarraikuz, bildu dute esan bezagun. Gure eta batazizia batazera, da santu izan egizkura izena, eta horre izurera denua, egin egizkura denua, zenua bezala, Amen. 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 Amen.